Faktoria. Hogeita bi minutu falta dira bederatzietarako eta gaur Faktorian gonbidatu dugu Eneko Andueza PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia. Andueza jauna, egunon. Kaixo, egunon. Hauteskunde zikloaren atariko giroan sartuta gaude, aurkeztu berri duzu zuek programa orokorra. Herritarrak klabe berean daudela, esango zenuke, somatzen dituzu hauteskunde ziklo luze baten atarian gogotsu? Bueno, nik uste et, jendeak berandutxuago sartuko dela saltza hortan eta ambiente hontan, hauteskunde ambientean, baina ja aste santua pasatan nik uste ja asten garela alako hauteskunde maratoi hontan, Euskadin bereziki urtebete eramango gaitu hauteskunde gaietan eta ba, suposatzen dut geroz eta data gertuago egon eskero jendea ja berotzen hasiko dela. Aste hontan plaza datu ditugu ITB Focus inkestaren emaitzak eta horiek bai batzar nagusietan eta baita hainbat udalerritan beherakada bat aurre ikusten diote alderdi sozialistari. Baita gobernuan zaudeten Irun eta Eibar bezalako udalerrietan ere. Bat datoz joera horiek zuek dituzuen barne inkestekin edota impresioekin? Besta gutxiago ere eta gogoraztia dakagu orain dela lau urte alakoak ere entzun genituela eta isa leku gehienetan goraka egin genuela. Gogoraztia dakagu baita ere Gasteizen konkretuki ba, gure papela oso gitxia zela eta azkenean 1800 bototara gelditu ginela irabasteko. Beraz, bueno, inkestak dira, alakoetan aritzen diren ei beti errespetu osoa emon diet, baina uste dut inkesta horiek errealitatetik ez direla oso gertu egoten. Gasteizen ikusten duzu aukera, lehen indarrizatekoa, Maider Etxeberri alkate izendatzekoa? Beti somatu egin dugu aldaketa geroz eta gertuago dagoela eta alde horretatik ilusio handia daukagu eta uste dugu oso posible dela Gasteizen alkatesa sozialista bat eukitea. EAJ-arekin batera gobernu akordio egonkorrak dituzue, tokirik erakunderik gehien zuenetan, salbuespen batzuk badauden arren, baduzue kezka EAJ-arekin batera egoteak zuen kudeak eta alderdi sozialista bera itzaldean utzi ote dezaken? Ba, guk uste dugu kontrakoa, ez da? Ba, demostratu egin degulako gure kudeaketa osona dela, eta gure gobernuetan dakagun paper oso garrantzitsua dela, eta gogoraztia dakagu baita be, guk sozialistok gobernuetan sartzen dugun ritmoa eta dakagun eragin oso zuzena dela, batez ere guk gobernu guztietan gauzelako, Europan ere eragina daukagula, Espainiako gobernuaren eskutik eta gobernu guztietatik koherentzia eta transversalitate hori aplikatzen degula eta hori zentzua emoten dio gure gobernu lanari eta uste dut eragina ba, jendearen poltsikoetan ba, nabaritzen dela, ez da, pentsioekin, gutxieneko ingresoak dituzten pertsonendako, beketan, eta hainbat gauzetan, ez da, orduan guk horrekin ba, oso ondo eta oso posik gaude. Hauteskunden ondoren, inor gutxik jartzen du zalantzan, EAJ-arekin berriz ere alderdi sozialistak itunak egingo dituela erakunde gehien zuenetarako. Erratuta daude? Bueno, auskalo segertatuko den, ez da? Beti hauteskundea baino leno segertatuko ote den inguruan beti, ba, bueno, asko berbaiten da, ez da? Baina lehenik eta behin jendeak boska eman behar dau, eta bakoitzeri bere indarra emango gaitu, eta horren arabera, eta bakoitzak aurkezten dituen programen arabera ikustia dakagu hori posible dan, ala ez, auskalo, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta EH Bilduk beste erabateko bueno, akordioetara joaten diren ala ez. Ez da gihuz egertatuko den, ez da ere leku bakoitzetan zer nolako egoera ukiko degun hauteskundeak eta gero. Hori, emaitzak maiganean eukita eta bakoitzak duen borondatea ikusiko dugu aberse gertatzen da. Benetan uste duzu EAJ eta EH Bilduk elkarrekin bide berri bat ireki dezaketela?
Ba bueno, askotan ikusten dugu beraien gauzetan beti konforme egoten direla eta gai hoietan ba ados jartzen direla eta adibidez gaur bixar Eusko Legebiltzarrean emango den eztabaida baten inguruan ados jarri direla ba erabakitzeko eskubidearen eta estatus berriaren inguruan, ezta? Ba bueno, ba auskalo hauteskundea pasata zer gertatu leiken, ez dakigu zer nolako norabidea eta bidea hartuko duten baita batak eta besteak, ez da? Beti euskal sozialistei galdetzen zaizkigu zergatikan edo zeinekin joango garen hauteskundiak eta gero. Igual, gauza positiboa izango litzateke beraiei ere galdetzea hori posible dan ala, ez? Eta alderdi sozialista EH Bildurekin ikusten dugu hainbat erakundetan akordioak lortzen eta kasu batzutan Eibarren kasuan esate baterako gobernagarritasunerako oso muinekoak diren akordioiek lortzen, bide hori esploratzeko eta bide horretan sakontzeko aukerarik izango da maiatzeko hauteskunden ondoren? Euskal Sozialistak beti erantzunkizunaz jokatzen dugu. Alderdi oso serioa gara. Eta erantzunkizuna da baita ere biztaleriakin hartu ditugun konpromiso hoiei aurre egitea eta aurrera, eramatea. Eta horretarako egonkortasuna behar dugu. Aurrekontu batzuk behar ditugu. Eta azken finean udaletxe batean ditugun alderdixak ematen ez gaituzte egonkortasuna kortasun hori, beste batzuen gana joan beharko gera eta alde horretatik nik oso lasai nago, akordio puntualak dira, akordio eraginkorrak, positiboak dira, eta bueno, alde horretatik ez dakate zer gehiago esatien, nik oso konforme nago hartutako erabakiekin, logikoak direla uste dut, eta gainera Eibartar moduan esatia dakat, Eibartarron onerako direla, beraz posik eta oso konforme. Baina horrelako gehiago ikusiko ditugu, ikusten duzu aukerarik sakontzeko, edo momenturen batean elkarrekin gobernua osatzeko? Bueno, horretarako ikusi beharko dugu beste alderdixek zer nolako jarrera duten, ez da? Bai alde batetik eta bai bestetik, ez da? Eusko Alderdi Jeltzaleak leku hoietan kalkulo elektoralista moduan, ez digute babes hori eman, naiz eta gure itunean egon. Beraz, bueno, jokaera hori baldin badaukate leku hoietan, gure erantzunkizuna logikoki izango da egonkortasuna lortzia eta gure proiektuak aurrera eramatia eta horretarako ere gure eskubide osoa daukagu beste alderdiekin berbaiteko eta akordiotara ailegatzeko beraiek eseskoa ematen badabe. Maiatzeko hauteskundeetan aukeratuko diren batzar nagusiek izango dute politika fiskalean, fiskalitatean erreformak egiteko ardura. EAJak eta PSek aldi berean iragarri zenuten orain dela aste batzuk eztabaida zabaltzera zihoala, eman duzu urratsen bat negoziazio horretan hasierako iragarpen horretatik arago? Bai, logikoki, gure artean, dakagun fiskalitate osoa, hiru herrialdeko fiskalitatea aztertzen ari gara, zer nolako emaitzak eduki ditugun azkeneko hamarkadetan, eta batez ere, jesarri ditugun, fiskalitatearen inguruan politika berrixak zer nolako emaitzak eman dituzten, hausnarketa oso garrantzitsua da gai hontan, behar den moduan diagnostikoa egiteko, eta horren inguruan ere hartu beharreko erabakiak edo egin beharreko proposamenak egiteko, ez da? Hortan gaude, lan desente dakagu aurretik eta ausnarketa hori egiten gaude. Hortik aurrera ausnarketa maituta diagnostikoa egingo dugu eta diagnostikoaren arabera, ikusten radiografia horren inguruan beste gauzetara joateko moduan egon garela. Baina ez alda tokatzen botua eman aurretik herritarari esatea benetan zer egin nahi duzuen? Bai, igual ez da momentu hori, askotan hori politikoki edo elektoralki erabiltzen delako. Nik uste dut fiskalitatea oso gauza serioa dela, batez ere fiskalitatearen inguruan ere ditugun zerbitzu publikoak mantendu egin behar ditugulako. Eta horretarako, lehenik eta behin hausnarketa egin behar dugu politika horiek eraginkorrak diren ala ez aztertzeko eta
hortik aurrera, pentsatu egin behar dugu zer nolako zerbitzu publikoak eta zer nolako herrialdeak nahi ditugun, ba, horren inguruan eta eredu hori sostengatzeko euki behar dugun fiskalitatea aztertzeko eta aurrera eramateko. Beraz, uste, sakonki eta ondo gauzak egiteko ezin dugu presarik euki. Arartekoak atzo urteroko txostena aurkeztu zuen, eta nabarmentzekoa da, kexu batzuk gora egindutela nabarmentziaz aparte, nola erakunde batzuren partetik ez duen aurkitzen, aurkitu beharko lukeen elkarlana. Eta ohartarazi zuen, arartekoaren legearen arabera, oztopoak jartzea delitu izan daitekela. Eta ez zuen baztertu, arartekoaren legea aldatzea ere eskatzea, ez zuen baztertu batetik fiskaltzara jotzea, eta bestetik aldatzea, legea aldatzea eskatzea ere, nolabait arartekoak eskumen gehiago izan ditzan informazioiek lortzeko. Iruditzen zaizu gutxiesten ari den erakunde badela? Nik uste ezetz, baina baita esatia dakagu arartekoarekin berbetan eta elkarlanean posible izango dela bere papera ere baita ere indartzea eta beste erraminta batzuk emotia, ba, onuragarri izan leikelako gure eskubideak ere baita ere indartzeko, ezta? Arartekoa babes erraminta oso garrantzitsua dela uste dut euskaldun guztisendako eta onuragarri izango litzatekeela bere papera berrikustia eta alden heinean erraminta gehiago emotia askoz be eraginkorrago izateko. Gure aldetik ez da gau inungo arazorik ba, bide hori aztertzeko eta esatia dakagu arartekoa instituzio oso serio eta oso garrantzitsu bat dela, ba, ikusi ditugun jarrera batzuk ikusteko, ezta? Nik uste eta arartekoari beti kaso egin behar diegula gure eskubideak bermatzen dituen instituzio bat delako. Beraz, seriotasun osoz hartu behar dugu gai hau udaletxe instituzio eta gizarte moduan. Epaitegietatik administrazioaren eskaintza publikoei lotuta edo esleipenetan egiten den euskara eskakizunarekin lotuta hainbat ebazpen jasotzen ari gara azkenotan, kontrako ebazpenak, eta gaur goizean ezagutu dugu horietan azkena, eskola garraio esleipen bati dagokiona. Zuen ikuspuntutik administrazioak gehiegizko hizkuntza eskakizunak egiten ari dira euskarari dagokionez? Beti, epaitegiek ematen duten ebazpenen inguruan beti errespetu oso sartzen ditugu, naiz eta askotan konforme egon, ala konforme egon, horren inguruan ez dugu adierazpenik egiten, bai, esatia dakagu, uste degula euskararen inguruan dexente asko dakagula egiteko euskara babesteko. Logikoki eskubide batzuk daude eta eskubide horik euskararen inguruan bermatu egin behar ditugu, baina baita ere esaten dugu leku batzuetan ez dakit gehiegizkoak diren ala ez, baina bai, beste malgutasun batekin egin leikegula lan. Eta puntu horretara heliegatzeko uste eta alderdi guztixak lan desente dakagula aurretik konforme jartzeko eta gauza bihar diren moduan aztertzeko. Uste euskera zaindu egin behar degula, maitatu egin behar degula, erabili egin behar degula, ditugun eskubideak bermatu egin behar direla, baina askotan akaso ez dut esango gehiegikeririk erabiltzen degula, baina bai malgutasun apurtxu bat erabili egin behar degula euskera zaintzeko. Euskera zaintzeko eta euskera bihar den moduan mantentzeko. Baina malgutasun horrek ez alditu kasu askotan hizkuntza eskubideak urratzen. Ba, nik uste hori bermatu egin behar dugula, ez da? Eskubideak bermatu egin behar dira, eta hori ez daka inungo dudarik, baina baita ere, dakagun mapa soziolinguistikoari begira, akaso leku batzuetan, eskatzen dituzten, gauzak, igual ez dira, mapa soziolinguistiko arira joaten, baina uste dut hori hausnarketa egiteko momentuan gaozela eta gauzak egokitzeko momentuan gaozela. Nik uste dut ditugun eskubideak logikoki eta seriotasun osoz bermatu egin behar dugu, baina bueno, hausnarketa ere egin beharko dugu gauza hauek gertatu ez dadin. Azkenotan egon diren ebazpenetako asko dira azpi kontratatutako zerbitzuei eragiten dietenak. Neurri batean eta ikusita administrazioek azpikontratatutako
zabarduta zerbitzu ugari dituztela, eskuak lotuta dituzte administrazioek, nahi duten hizkuntza politika egiteko? Bueno, nik uste dut ezetz, pliegoetan ere jesartzen dira, ba, zeintzuk diran rekizituak, eta uste dut alde horretatik administrazioak erramintak dituztela, ba, gai hauek pliegoetan sartzeko, eta horrela, ez baldin bada, ba, hausnarketa egiteko momentuan ere, bagauzela, ez dakit hor, ere, dakagun jarrera egokixadan ala ez, baina nik uste dut gure eskubideak eta euskaldunon eskubideak merramatzeko aukeria badakagula eta erraminta badakagula eta hori beti bermatu egin behar da. Espainiako gobernuaren legealdia ere azken txanban sartua dago, gobernu aldaketa egin berri du Sánchez presidenteak, eta koalizioaren baitako desadostasunak egon badira ere, ez dakit zentsura mozioak, pasaden azteko zentsura mozioak, horiek estaltzea edo gainditzea, gainditzen lagundu ote duen. Ze irakurketa egiten duzun horren inguruan? Espainiako gobernuaz ustez sendo dagoela, eta bueno, eztabaida batzuek ba, alde batetara lagatan ikustet egiten ari den lana lanbikaina dela, dakagun egoeria ikusitza, ez da, gogoraztia dakagu legealdi hontan izugarri gauza makalei aurre egin behar izan diola Espainiako gobernuak, eta hala ere batzuek esaten zuten hilabete batzuetarako geneukala gobernua, eta azkenean legealdi amaituko dau gobernu honek, beraz lanbikain egin dau, eta ikamika batzuek alde batetara lagatan ikusteet gobernua denbora askotarako dakagula. Uste dugu oso onuragarri za izango litzatekela batez be Podemosen aldetik eta Sumar aldetik bueno, akordio batetara llegatzia batez be oso onuragarri za izango litzatekela urrengo legealdixarako bueno, bermatuta izatia gobernu progresista bat eukitia. Esango zenuke Podemosen presentziak une batzu tan deseroso uzten duela gobernua. Esate baterako azkenen gordo hauetan arrabotsa sortu du familia legearen lege proiektua atzo onartu ministro kontseiluan, eta hori bultzatu duen ministroa Jone Belarra, Podemoseko idazkari nagusi badena ere, prentzaurrean ez agertzeak. Bueno, nik uste askotan Podemosek logika ez duten gauza asko egiten dute, eta beraiek akaso perfila hartzeko gauzak esaten eta egiten dituzte, baina azkenean eskumari favore egiten diote, eta ez gaitu bat be ondo etortzen gauza hauek, baina bueno, logika politikoan askotan logika ez da agertzen, eta erantzunkizunez jokatu inber dugu gobernu guztixetan, gobernu horiek sendo egoteko eta bueno, dakagun ibilbidea esokertzeko. Bueno, beraiek ikusiko dute zer egiten duten, baina bueno, gobernu batean egon da erantzunkizunez jokatu egin behar dugu beti. Sumar eta Podemos ados jartzen espaldin badira, amaitutzat eman daiteke Sánchezen zikloa? Ba, nik uste ezetz, akaso hori sozialisten papera indartuko luke, baina ez detuzte oso onuragarrixa denik, batez be, bueno, emaitzak edo zenbakixak okertu leikelako, za? Baina bueno, nik uste eta azken finean beraiek ikusiko dute zer egiten duten, baina onuragarrixa izango litzateke lehen bailen akordio batetara llegatzia, eta posible baldin bada, bueno, urrengo legealdian beste gobernu progresista bat ukitea. Azken aste hontako albistea da, amaitu dela 34 urte ziraunduenetako presoen sakabenak eta politikak. Aldi honen amaierak ze suposatzen duela esango zenuke? Bueno, nik esango nuke, atzo eta etzi bezala, eraberdinean gauzela, ez da, nik uste dut ezekala inungo zentzurik sakabenak eta politika batez ere, eta gure bizitzatik oin dela ja aspaldi desagertu egin dalako, eta Espainiako gobernuak legalidadian barne egin dituela hurbilketa hoiek, eta ez dakagu ezer gehiago esaterik orain esker abertzaleak badaki zer nolako ibilbide egin behar duen, eta bueno, nik uste dut euskal gizarteak itxaroten dago ela eman beharreko aurrera pausuak eta pausuak emoteko. Saletik esan dute presoei autokritika eskatzen zaien bezala, agian unea dela baita ere politika horrek sortu duen minagatik beste aldeari ere autokritika eskatzeko. Iruditzen zaizu horrelako zerbait egin beharri badagoela? Bueno,
Alako gauzak esatea, erantzunkizun falta izugarri eukitea uste dut. Biktimarioari, biktimaren plano berberean jartzea, uste dut herri ontan jasan dugun guztixari favore gitxi egitea dela eta historia faltzutasunez kontatzia dela. Erantzunkizunez jokatzia eskatuko nieke eta kartzelan baldin badaude, ez da gauza onak egin dituztelako, baizik eta terrorismoaren historian parte euki dutelako eta parte hartu dutelako. Beraz, erantzunkizunez jokatu eta biktimarioei, mesedez, biktimario moduan tratatu eta ez biktima moduan tratatu, ze biktimak beste batzuk dira eta ez kartzelan dausenak. Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzegatik. Egunon. Hurrengora arte.